Zer naiteke? Bai, zure zainengoen. Xeri, mesedez. Hemen ekarri dizkizut kurrikuluma eta agiriak. Kurrikuluma? Enpresaritza duzu? Gustoka duzu? Bai, eta nire promozioan lehenengoa izan nintzen. Ega badokazula ikusten dut. Bai, eta nota honarekin gainera oso ongi gotekin. Eta kaka? Nola? Kaka, certificado de aptitud castellana. Ba ez daukat, baina lanpostu honetarako beharrezkoa da? Beharrezkoa da, lan guztietarako beharrezkoa da. Bueno, baina ez dago arazorik, ni erdaldun zara naiz eta ez dago... Erdaldun zara. Ja, benetan, gure etxean gabonetako kantak erderaz kantatzen ditugu. Pero mira como beben los peces en el río, beben y beben y vuelven a beber. Bai, neko da. Sinónimo de malandrín. Bala, zer? Ez du zein, en fin. Bukaitzazu esaera zahar hauek. Más sabe el diablo por viejo que por... Por estudiar. Mala hierba. No fumar. Erdaldun zara zu? Zer desastre klase dau. A ver, hau, kakeko atari frogakoa da. ¿Cómo hace el cornejo? Gulu gulu, bru bru, tilín tilín, o... Gulu gulu, krin krin. Baina honek zezen ikusia dauka enpresa gintzak. Ez naztu gaia, bale? Zesan nahi du diaresis. Hori badakit. Hori da, kirturronetako gaitza daukatenen tratamendua. Bueno, nahikoa da, eta nahikoa da. Zei etxera gabonetako kantak abestera. Baina nik ega badaukat. Ega ez da nahikoa. A ver, kakatera artez bueltatu una gero berriz. Kalera. Zer? Beste bat, kaki gabe. Jendia la letxe da. Ez dakit zergatik pentsatzen duten, ez dugu euskarazko titulazioa besterik eskatuko.